блестяшечка моя, красотулечка! Мне ведь подходит. Тебе кастрюля подходит, а вот мне... А вот тебе подходит глупое выражение лица, а никак не моя прелесть. Прелесть? Да ты посмотри на себя, колобок в колготках. Jingle Kids. Ederrenarentzat. Ea lagunak bizkor! Jarraitu, ez gelditu orain. Ea, bizkor! Ea kendu lur guztia. Ara, sinesteko ere? Banekien aurkituko genuela. Hauxe da! Altxor zahar baten kutxa. Zikindako lurpean aurkitu dugulako. Zer espero zenuen? Galdutanako, nire etxea kutsa zahar zikinak gortetzeko tokia dela esan dizun norbaitek? Ez, guri ez. Ba alda. Ondo dago, ikus dezagun ba. Gau oso egin dugu lurra zulatzen ateratzeko. Hau altxorra da! Benetako altxorra! Mapa bat zegoen nire birraitonaren paper artean. Harrigarria oso bitxia da. Eta oso zaharra. Ez dute honelako gintzarik egin azken 100 urteotan. Artxi, erreminta. 15 giltza. Kutxa liluragarria da. Zer ote da? Mezu bat da, mezu zifratua. 12 giltza. Hau benetako abentura izango da. Nire gain hartzen dudanean dama gazte baten begirada madarikazio zarra berriro piztuko da. Ez, lagunak, itxaron, ez genuke itxaron behar pizkatxo bat. Oh, Koperniko, hau ikusi albazenu. Damarik? Ederrenarentzat. Eskerrik asko denoi. Hore handia da niretzat hau hartzea. Badirudi bereziki egin dutela. Neuretzat. Neskak? Berriz zoragarriak dauzkaku zuentzat. Diadema hau. Ematea erabaki dugu museoari. Herrian ez daukagu museorik? Handik eta nik egin dugu proiektua horretarako. Museoa? Zer dioztue? Tatxan! Diadema ez da museorako. Neuk janzteko egina dago. Edo neuk erabiltzeko. Baita zera, ete. Nikola. Neskak mesedez, badakizue artea denok gozatzeko dela. Diadema honek museo batean egon behar du. Bai, eta bihar irekiko dugu. Gonbidatuta zaudete? Elkar jotzen hasiko zirela pentsatu dut. Pantxo, ezkenien diadema erakutsi behar, berriro lurperatu behar dugu lehen bailen, kutxan idatzita dago dena. Traban, oso zaharra da. Diadema baino nahiago dut zeu lurperatu. Eta kutxako mezu hori gero deszifratuko dut. Baina nik dezifratu dut. Trabanek mezua deszifratu. Txantxak utzita, segurtasun sistema asmatu beharko dugu diadema zaintzeko. Nire gain hartzen dudanean dama gazte baten begirada madarikazio zarra berriro piztuko da. Txekizioa! Ondamendia! Agian ez da horren besterako izango, baina nire senak, nire animalia senak, horrek ez dit inoiz utxekin, hartu dugun tokira itzuli behar dugu, lurperatu, zontxitu, bestela! Zerbait gertatuko da. Gaur esan digute, museoan behar luke, baina zer uste dute. Neuretzat hartu behar nuke. Ederrenarentzat omen da, eta ederrena hemen bertan da. Ederragorik inon ez da. Laster gaua izango da, belarritakoak eta prest. Arropa eroso eta politak. Eta pixka bat estuak mutile esan. Digute, museoan behar luke. Baina zer uste dute, neuretzat hartu nahi nuke. Ordua da.
mugitzen den lena! Utzi! Askatu! Gozoki paperak! Proban! Zer gertatu da? Neskak, hause da dudarik gabe gure indarrak batzeko unerik egokiena. Bai! Badirudi traban zuzen zegoela. Ezin dut argitu inondik inora. Dioptria bat? Lauko iragazkia? Bosteko proiekzioa? Ez 8ko lentea. 5.000 konstelazio! Hortxe dago! Ea, nire gain hartzen dudanean, dama gazte baten begirada madarikazio zarra berriro piztuko da. Behin erabilita egun bateko eromena. 2 aldiz erabilita, betiko zoramena. Aiene, traban zuzen zegoen. Alde, alde! Ez negarazi gidaria! Zein da injekzio botoia! Tonto! Itxaron zure txandari! Neuk eskatu dut erabiltzeko lehen txando! Neuk eskatu dut neurea da! Ez neurea da! Neurea, neurea, neurea! Neskak barkatu molestatzea, baina zuen laguntza beharko nuke. Itxaron apur bat! Txandak egitea neure ideia izan da, beraz neu naiz lehena! Bai, bani zarrena naiz. Zu baino 2 hilabete zarragoa, beraz zu izango zara urrengoa eta Grace azkenekoa. Ea, ez dezala inork mesedez bapateko mugimendurik egin. Kontu handiz askatu diadema eta aldi berean heldu niri eskutik. Bai, hori da, kontuz, tira ba, lortuko duzue, jokatu neska burutxuen moduan. Mesedez. 3 kontatzean askatuko dugu. Benetan erotu gara, ez dala! Lagundu mesedez, Marian! Bat, dirudien baino zailagoa da! Etzen errukia! 2 lortuko duzu, Katalin, lortuko duzu! Itxotuta zaudete! Izate suskeria bat baino ez da! 3! Heldu dizut! Astuna zara! Itzultasun pixka bat neska. Neskak, esan zein damututa zaudeten. Oso damututa gaude! Sinesteko ere honelako lakorik. Ikaragarria izan da. Barkatu, mesedez, traban. Tira, ez gelditu. Azeltxorri karagarria atera zenuten. Neskei, gauza distiratxoak gustatzen zaizkie. Zeharo erotu zarete denok. Trabanengatik izan ez palitz, ez dut pentsatu nahi zer gertatuko zen. Bueno, baina azkenean bota dugu, ez da? Nik biziki gomendatu ondoren. Федюня, скорее, умоляю, ради всего съестного. Бедокур, что случилось? На нас напали. Этот, как его? Короче, сам сейчас все увидишь. Ой, как-то мне не по себе. А? Jingle Kids.
Labezo morroa. Igela, eskorpioia eta usoa hori da. Ah! Eutxi hor! Ah! Gaurkoz nahikoa. Iop! Oraingo saria. Osoko gaietak, aukerako gozaria dotore eta fin egoteko. Zer izan da hori? Zoragarria. Labezo morroa? Lasaitu egin behar duzu, Grace. Jingle herrian ez da inoiz labezo morrorik egon. Inoiz ere ez. Sinetxi ezinik nago. Neuk ere zinuen sinetxi lehenengotan. Antenak zeuzkan, ikaragarriak. Eta intxusia zen, oso. Tira, zere begira gaude, guazen harrapatzena. Zu burutik zaude? Oraindikan egon daiteke. Hobe, eskutatu. Labezo morro izugarriak izutu egin. Zara bazoaz, saldu egingo dizu. Ez da inbeldurgarria. Zergatik diozu hainbeste beldur? Nolako animalia da? Zer dauzka anten handiak? Ikaragarria. Arraioa, eta bizarra badauka. Eta garroak monstruek bezalakoak. Ile sorta zikin itxusiak estaltzen aldizkio begiak. Metalezko kakoa dauka eskuaren ordez. Harrapatzen dugunean ikusi ahal izango duzu. Ez duzu inoiz labezo morrorik ikusi? Zeuk esan duzu, hemen ez da inoiz labezo morrorik egon. Orain badago. Eta labezo morro bakar bat ez bada? Alako piloa etorri badira zer? Ez duzu ikaratu behar! Geu karrapatuko ditugu! Geu karrapatuko ditugu! Eta guk gara... Labezo morro eiztaria! Nork ekarri du hau ona? Gracen osoko gaietak. Zer esan nahi ditonekin? Nola jan dezake txerrikeri hau? Non zaude, nori! Labezo morro de abrua? Ez, gozokietara, ez! Nire sukalde txopolik txukuna. Harrapatuko zaitut bazterna asle hori. Bagato, zirkinik Eldu dira labezo morro eiztariak lanerako prest. Ez kezkatu, Marian, kontrolpean dago dena. Une honetatik aurrera labezo morro iztarien babespean zaude. Zerbait usaindu dut. Hemen badago, aurkituko dut. Kontrolatu perimetro. Opilak salbu daude. Baina zuek dena ondatuko duzue. Marian, ez eskerrik eman. Geure lana egiten ari gara. Kondartxo batzuk bakarrik utzi ditu. Argi dago, beraz. Gracen gaietak izango dira labezo morroaren amuzkia. Eta beste bat, seguru egoteko.
Zenbat itxaron behar da. Luzaro, benetako sekada batean bezala. 2 ordu daramatzagu hemen jada, laster gaua ilunduko du. Eiztari ona izateko pazientzia ezinbestekoa da, ez tala, Grace? Zangoak lo hartu dit. Isilik egon behar dugu. Galleta! Traban, zertan ari zera! Lagundu! Arrapatu! Arrapatu! Eta zuek eiztariak zaretela diozue? Traban! Galdu egin dugu zeure erruagatik! Sagu zepo bat daukazu belarrian. Dena ondatzen duzu beti! Kideak ginela uste nuen. Labezomorro eiztaria gu biok. Labezo morroak nolakoak diren ere ez dakizuta! Traban, itxaron! Ez arrazoi du. Ia harrapatuta geneukan eta dena ondatu dut. Nola jandezake hau inork? Gogortxo hartu duzu, orain triste egongo da. Pasatuko zaio, laster itzuliko da. Zertzara! Lagundu! Lagundu! Ai, horrelako zerbaitek edonor erotu dezake. Bazenekin nolako maiz gaiztoa izan dudan? Zer? Non zaude? Baina noiz arte egon beharko dugu hemen. Hemen non? Zuk prestatu duzun benetako segada honetan. Orain zer da? Hor dago! Labezomorroa! Banoa! Ai, herria! Soka! Zeuriak akabatzikoa ez! Ai! Fin, ondo zaude? Non dago? Non dago? Trabanen etxerantz joaten ikusi dut. Laster hasiko da oiutuka. Non zaude? Non eskutatu zara? Irten behingoan. Tximista! Non zaude? Txiki. Non arraio zaude? Tximista! Tximista! Hemen zaude lagun. Ez berriro iesegin. Etxean egoteko esan dizut. Bestela labezomorro gaiztoak jango zaitu. Finek harrapatu arte ez dizut inora joaten utziko. Labezomorro iztariak zirkinik ere ez! Labezomorroa! Ze labezomorro, zeu zara labezomorroa. Fin, Luzaro egi egontzara segardan. Utzi labezomorroa eta alboratu! Fin, hau nire laguna da tximista. Ez dizut emango joan labezomorroak eizatzera, ni orain beldur naiz. Hortxe dago! Baina hori ipurtargia da. Zer diozu, ipurtargia dela? Maitagarria! Tximista da, agurtu tximista. Labezomorroa, ipurtargia, xea xola du. Zomorro nazkagarriak dira denak. Kaixo lastana, nor da gure laguntxo polit-polita. Etorri bizkor, ikusi hau! Zato zeu ere. Hala! Zoragarria! Hartakotzat hartzen ditugun guztiak ez dira labezomorroak. Ez lagunak, gauza batzuek hasieran beldurgarriak ematen dute, baina gero hurbiletik ikusten ditugunean maitagarriak dira. Hala da!
Пока вы спали или готовились ко сну, Фрося отчаянно боролась Что же это было? Подумала Фрося. Привидение? Плод воображения? Оптический обман? Jingle Kids. Zirrararen bila! Barkatu. Amaitu da azkenean. Ez dut aspergarriagorik ikusi aspaldian. Ia lo akartu naiz. Krispetak bikainak dira. Ez, honek ere ez du balio. Inor ez da ikaratu pixka bat ere. Oso, beldurgarria izan da. Beldurgarria, Nikola? Oio guztia. Naiz beldur. Nienago beldurtuta. Ez da inor beldurtu eta Halloween etzi izango da. Tira, guazen traban. Nik neuk suspense handiagoa espero nuen. Bai, argi dago ez dela Hitchcock. Proiektagailua gorde, tapaitxi eta bultzatu! Eskerrik asko laguntzagatik traban. Zure filma oso astuna da! Entzun duzu zer esan duten? Ez dute zirrararik sentitu. Hori ez da Halloweeneko giroa. Ai, tximeleta! Karatuta egon beharko lukete. Zer idatziko dut nik igandeko alean. Ez dago mamu albiste bat ere. Kolabazioak baino ez herri osoan zehar. Katalin! Ikaragarria izan da. Traban? Mamuak ez dira benetakoak. Ez da inoiz frogatu mamuak ez direla benetakoak. Baina mamuak benetakoak direla ere ez da inoiz frogatu. Orduan ez dira benetakoak, ez da? Probabilitatea 50%koa da. Baliteke benetakoak izatea edo ez izatea. Ondo lo egin. Mamuak ez dira benetakoak. Eta kito! Zer da? Zer jazu? Zer gertatu zaizu, Grace? Zer duzu? Orain gurekin zaude. Grace, dena kontatu behar ditazu, grabatuta daukazu. Zer kontatzea nahi duzu? Hartu, ikusi zeuk. Ni lan eta lan aritu naiz festarako dena prestatzen. Oraindik gauza asko dago egiteko. Ikusgarria! Utzi ikusten! Grace egon hortxe, hori da, horrelaxe. Beste bat, bai bikaina, albiste harrigarria izango da, zirraragarria. Azken ordukoa, mamua jingle herrian, zirraragarria. Giroan, bapatean, norrondoan, norbait zure esperoan. Ez eskutatu alferri, etxean gorderi. Hemen ez da berririk, izua besterik. Gaurkoan ate eta lehioa. Ez dira nahikoa. Sukaldeko mamua. Da nagusi.
salbu. Nari ezin naiz isildu! Adituaren iritzia. Izan liteke hau. Ezin dut sinetxi. Lasaigarria hartzea gomendatzen dizut. Ez hitzarrik egon behar dut. Ez dut bat ere lorik egingo mamua etorri arte. Seguru asko ez da inoiz etorriko. Etxe gehienetara joan da. Ze arrazoi izan dezake ona ez etortzeko. Baina ez kezkatu, merezi duen ongi etorria emango diogu. Orain jakin nahiko nukeena da. Nolakoa da mamu hori? Mamua nekatuta dago, eta gotzokiak nahi ditu. Halloweenerako giroa sortzen. Hau harrigarria izango da, liluragarria benetan. Lasai hartu atxeden, mamutxo polita. Mamutxo mamitxo maitea. Orain material ugari daukagu, herrian misterio giroa zabaldu da, eta garaiz Halloweenerako. Izuaren festa izango da. Gozokiak. Ja nahi duzun guztia, trabantxo? Gehiago izango dira Nikola izututakoan? Hartu nahi dituzun guztiak, baina Nikola ez dugu ikaratuko, ez da beharrezkoa. Biharko eguna izango da handiena, gure plan bikaina burutuko dugu. Izuaren festan agertuko zara denak ikaratzeko. Eta gero denei erakutsiko diegu mamuan orden, sekulakoa izango da. Bai ondo dago, orain banoa, gorputzaldi txarra dut, lan astunegia behar bada. Mamua ez da gaur etorriko. Nola dakizu ez dela etorriko? Gaueko 10 dira. Estatistiken arabera 8 eta 9 bitartean agertzen da. Joan zaitezke lo egitera. Ez lotara joango. Ez horixe! Alferrik prestatu aldugu hau guztia. Nire beldurrarekin lehiatu behar izan dut, aurre egin diot eta kontrolatu dut. Eta azkenean presnago borrokanako! Goazen hartxi! Nora, zertara? Ezin dut honela jarraitu, beldurrez eta egon ezinez. Geu jarraituko diogu berari. Nien naiz inora joango. Beldurren diegia daukat zain geratzeko. Kontu hau argitu egin behar dugu behin betiko. Superlaguntza psikologikoa aktibatuta. Jarraitu horrela eta superradimena desaktibatuko dizut. Aurrera! Superradimena desaktibatuta. Asko zobeto. Zure adimena zaindu behar dugu. Helmuga, Jingle herria. Aktibatu mugimendu detektagailua. Detekzio eremua, 2 kilometro. Ai, ez dakit ze arraio gertatu zaidan. Otzakilik nago. Ai, haze gorputzaldi txarra. Ai, hemen txexeriko naiz atxeden pixka bat hartzeko. Ai, zer da hori? Nikola? Nikola! Nikola! Lagundu! Mugimendua detektatuta. Distantzia objekturaino 100 metro. Garaiz gaude itzultzeko. Itzuli? Ala ez itzuli. Itzuli? Ala ez itzuli. Itzuli? Ala ez itzuli! Nora zoaz? Itzuli! Itzuli txatar multzo zekina! Nikola! Nikola! Robot tartaburua! Txatar multzo inozoa! Ez dut hemendik jarraitu nahi! Ez! Nikola! Nikola! Ai... Nire irudimena da! Ez da benetakoa! Irudimena! Neure irudimena da! Ez da benetakoa! Nikola! Nikola! Nahikoa da! Zatozona! Neuke mango dizut zuri! Izara ipeltaria! Mamua harrapatu dut! Karnaserik hartu!
Nikola, ondo zaude? Bai. Mamua harrapatu dudala iruditu zait. Edo traban, ez dakit ziur zein izan den. Mamua harrapatu duzu, eta traban ere bai. Bera izan da, berakito nau! Ez da dila urbildu! Orduan, mamua traban izan da? Orduan egia da ez dagoela mamurik? Antza denez mamua traban zen. Zergatik dauka kolore horia? Gozoki gehiagian duelako. Hiletxuei askotan gertatzen zaie. Lagunak! Zer gertatu da orain? Neure errua izan da dena. Materiala behar nuen igandeko alea argitaratzeko eta pelikula etzitzai gustatu. Beraz, neuk sartu dut. Albistengatik. Herriak egunkaria edukitzeko eta dena kontatzeko asmoa nuen. Bai? Noiz? Gaur bertan, izuaren festan zuek denok ikaratu ondoren. Lehenengo denok ikaratu? Uaa! Eta gero egia azaldu. Oso argia. Bai, badakit. Lagunik karagarria naiz. Benetan sentitzen dut. Barkatu, mesedez. Ez dut berriro egingo, barkatu, mesedez. Ez. Kaixo, ongi etorri nire bideokanalera. Zuzenean ari naiz izuaren festatik. Ni ikaragarri izutu ninduen festa da. Eta traban banana kolorekoa utzi zuena. Bai, Katalini barkatzea erabaki dugu. Norbaitek antolatu behar ditu gure festak. Txantxa zen. Edo agian ez, baina gauza bat ikasi dut behintzat esperientzia honetatik guztitik. Ez dudala beldurrik izan behar. Antolatu behar ditu gure festak. Txantxa zen. Edo agian ez, baina gauza bat ikasi dut behintzat esperientzia honetatik guztitik. Ez dudala beldurrik izan behar. Monstruak ez dira benetakoak. Neure irudimenean baino ez daude. Zaila Тридцатый день эксперимента. Она работает! Работает! До этого дня все шло как по маслу. Но сегодня произошло нечто непоправимое. Нечто совершенно ужасное. Jingle Kids. Denboraren makina. Nikola. Ez traban, nahikoa da! Horrela ezin naiteke kontzentratu! Ua, zer da hori? Kito! Nahikoa da! Orain alde hemendik! Nikola. Bota hemendik! Zoaz etxera! Nikola. Tira! Artxi, zeure postura! Gaurkoa dugu benetan egun historikoa! Gure esperimentuaren une erabakigarrira heldu gara! Bat fasea osatuta. Bi fasea osatuta. Kontinuma sinkronizatuta, tunela irekita. Abia gaitezen! Zerbait ez doa ondo. Jolas egin nahi duzu nirekin, bai ikusiko duzu. Bai! Funtzionatu du! Denboraren makinak funtzionatu du! Denborarekin, akatsikabe, erne horrekin, goizeki edo berantueki, denbora da, ieskorregi! Izan behar duzu guzti zehatza, bestela ondorioa da latza, kontuz makinak utziko zaituta, denboran harrapatuta. Izan behar duzu guzti zehatza, bestela ondorioa da latza, kontuz makinak utziko zaituta, denboran erabat izoztuta. Hondamendia. Inork ez du izan nahi nire laguna. Marian, baduzu gauza gozorik jateko? Orain ez. Nikolak ez dio konpondu gofreak ekiteko xafla. Zergatik zaude hain ilun, zure eromen suntxitzailea piztu altzaizu. Bai zera, eta nire lagunak direla diote. Ireki, badakit hor zaudela.
Ez zara ligandik Alferrik, ez eskutatuko. inori sartzen utziko, esperimentu handi bat egiten ari dela dio garrantzi handikoa. Denboraren makina probatzen hasiko zen. Mila aldiz esan diot horrek teorian bakarrik funtzionatzen duela. Teorian, banik praktikan. Gofreak egiteko xafla konpontzea nahi dut, bukatzen duenean nahi duen egin dezakeo? Nikola? Nikola, zer gertatu da? Nire esperimentu harrigarriaren azken fasea prestatzen ari naiz. Traban sentitzen dut. Ezin dudan bota nahi. Gatu duzu azkenean! Denboraren makina! Nola funtzionatzen du? Lehenengo data zehaztu behar da. Gero botoi txiki hau zapaldu behar da. Ondoren botoi handia eta joateko prest! Joan nora zehazki, hospitalera? Zuko era joan behar duzu eta bizkor. Zer begira zaude, irakin uratea egiteko. Superur irakin gailua aktibatuta. Traban, joan nire txera eta ekarri marmelada pote bat egongo da hasi gabe. Traban, entzun alduzu! Zoaz! Trabanona, trabanara... Baina esperimentu egin behar denean, trabantzoaz etxera. Ez dago eskubiderik. Baina honen bestelan egiteak... Saria merezi duela uste dut. Nikolak ez du potekada osoa beharko. Tira, egon lasai. Ez, kontuz! Ez diozu inoiz. Nikola gero eta okerrago dago, Baite gehiago beharko dugu eta marmelada. Non dago marmelada? Ez daiki, Nikola, hartu atxeden, zer gertatu zaizu. Pantxo, ibili kontuz. Ez duzu inoiz. Zeure burua, ukitu behar. Lasai, egon lasai. Zer esan nahi du? Zergatik da arriskutsua? Kontinuum espazio-temporala aportu dezakezulako. Zer jasoko litzateke? Zer jaso? Aldaketa ikaragarriak errealitatean horixe! Hene bada. Bai, oso bitxia da. Ai, baina, ideia hon bat daukat. Data, denboraren palanka, botoitxoak... Entzun alduzu! Zoaz! Trabanona, trabanara! Hemen txegon beharko zuen. Non dago marmelada! Zer egin duzu? Arraioa, deabrukume bihurria! Alde mendik, ospa! Mamurdinok kokoteraino naukazue. Beste bat, alde mendik izurria lakok! Marmelada lakurrak! Ai, Marian, zer gertatu zaizu? Pantxo, zeu behar zaitut! Urdina da! Pantxo, zure liburutegira joan behar dugu kontinuum espazio ez dakit zer horri buruz irakurtzera, gozen! Marian zoratu egin da, ikusi duzu? Nor dago zoratuta? Zeuk zoratu nahi duzu, Pantxo. Dagoen baino gaizkiago usteko. Zer gertatu zaizu etenoi? San Finkoldarro ni ez ibiltzeko beti nire atzetik. Kokoteraino dauka! Grace, ondo zaude? Finkoldarra? Finkoldarra! Eta zuk izurri urdin horrek itzuli marmelada! Zer egin dut? Zer gertatu zaio gure txinkelerri maiteari? Zuzara, adiskide maitea. Nikola, etxean zaude, eskerrak, denboraren makinan sartu behar nauzu berehala, marmeladaren bila bidali naute eta orduan hasi da dena, beste traban batek ukitu nau eta damba! Denak erotu dira, Marian eta Pantxo eta Grace gutxienez, denboraren makinan sartu behar dut berehala, mesede...
Zoritxarrez oraindik ez daukagu denboraren makinarik. Gaixoentzako ospitale bikaina daukagu ordea. Zure lagun bat hartu dugu dagoeneko. Ez dago denboraren makinarik. Nola izan daiteke? Hartu arnasa. Bai, eutxi hor. Bai, toki egokira etorri zarela esango nuke. Erizaina, beste gaixo bat hartu behar dugu. Premiazkoa da. Supergaixo harrera aktibatuta. Zer duzue zentzuz jokatu beharrean erotu egin zaret, Eta zu medikoa zara? Marmelada! Aktibatuta. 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 Teontzi biltari zikinak! Aktibatuta. Baina itxaron nene adiskidea, ez duzu amaitu tratamendua! Zu, itxaron! Ez ba! Gelditu urtxe bertan! Belarri luze! Putza, marmelada neurea da. Neuk hartu dut neurea da. Zapatako lokarri askatu zaizu, zeuri ere bai! Potean niretzat. Geldi! Geldi, itxaron, zergatik dagoen ilun? Susmorik ere ez. Ez ukitu! Non gaude? Belarri luze, zergatik etorri zara nire besoetara? Zuk bustana zapaldu didazu urdintxo. Min egin didazu. Kito, orain ukitzea ez da nahikoa. Zer egingo dugu? Ba, zer ez da? Potea ireki dezakegu. Bai, hori da, itxaron. Nikolari eraman bergenion. Nikolari? Guk abegin nahi izan du esperimentua. Baztertu egin gaitu eta gero katarroa harrapatu du. Eta guk salbatu behar dugu? Ez da? Hemen daude. Ikusi ditut. Harrapatu ditut. Eta helduta dauzkat! Zuek ez altzineten bi. Traban! Aurkitu zaitugu azkenean. Marian? Bai, neu naiz, Norba. Kontinuum espazio-temporalean galduta gelditu zara. Zureak egin duela pentsatu dugu. Pentsa, Nikolak hilabete behar izan du tramankulu hori eraikitzeko. Guk lagunduta, noski. Hilabete osoa? Zenbat ikaro dela pentsatu duzu, Traban? Astebete? Hau guztia nigatik egin duzue? Jakina, nola ezkenuen ba egingo Trabantxo maitea, urdintxo, gure bosternasle bihorria. Traban! Adiskidea! Barkatu lehen herrieta egiteagatik. Enuen denboraren makina erakutsi nahi probatu arte. Baina zu azkarragoa izan zara. Nikola, marmelada ekarri dizut. Bueno, geratzen den apurra. Marmeladak ez ditasula, zu hemen zaudela da garrantzitsuena. Lagunak, onenak zarete. Aupa! Aupa! Делай вовремя. Важные по времени дела. Надо время уважать, чтобы в нем не застревать. Делай вовремя. Важные по времени дела. Надо время уважать, чтобы по времени не застрять.